Buktegiko audioak. David Bulterren Txokolatea. Jose Mari Karrerek irakurrita. Bazirudien beti zegoela postetxerako bidean. Paper marroiz eta lokarriz bildutako paketeak besazpian. Txikoria ateratzen zigun portzelanazko kikaretan. Eta Caster Cream gailetak plateretan. Gurasoen etxea zen. Urte batzuk lehenago zendu ziren, bata bestea baino aste gutxi batzuk geroago. Gizona etzen inoiz beste inorekin bizi izan, ez da beste etxe batean ere. Neure buruari galdetzen nion, zer gertatuko tezitzaion etxeari gizona zendu ondoren. Nire gelara heltzeko ibilbidea oso laburra zen. Garai batean, etxea gurearen bezalakoa izan zen, baina ordurako gela bakarreko hainbat pisutan zegoen banatuta. Eta iraganean, haren etxeak bezala, lorategi handia izan zuen. Gaur egun ordea, solairu bakarreko eraikin moderno bat zegoen hor, eta haren barruan, aginlari baten eta podologo baten kontsultak. Nire gelan sukalde elektrikoa zegoen, neguan gela berotzeko baino ez nuen erabiltzen. Haren ondoan arraska bat, gainean beirazko apal bat, eta apalaren gainean hortzetako eskuila eta kaxa bat Malboro. Bazter batean, mai bat eta ulki bat, eta ardian metro karratu bat inguru zegoen libre. Ohe azpian egurrezko tiradera bat zegoen, han nituen nire arropaia guztiak, eta gainerakoak aulki gainean. Disko jogailu bat neukan. Eta haren azpian, diskoz betetako kutxa batzuk. Lehenengo eta bigarren soleiruko bainu gela, nire gelaren aurrean zegoen. Urne urgailu batek 50 penikeko txamponak hartzen zituen. Ordu erdiz itxaro behar genuen ura berotu arte. Bai eta digon ere, kabroi batek bainua lapurtu ez ezan. Komun bat zegoen goia, eta beste bat kanpoan, baina ordurako inork ez zuen kanpokoa erabiltzen. Beraz, auzoko prostitutek ara eramaten zituzten bezeroak, txortan egiteko. Ahalik eta denbora gutxien ematen nuen gelan. Herrira nindoala, larruazala oraindik bero, eta lehun neukan bainuagatik. Beraz, 6 tabernako ohiko aulkian nengoen eserita. Betiko bezeroak geunden, 12 inguru ordu horretan, erlaxatuta eta giro atseginean. 8 jotzean etorriko zen jendetza heldu baino lehen. Barra txikiaren inguruan egoten ginen. Gero, bilar mailetara hurbiltzen ginen. Etxeko araua, irabazten zuenak jarraitu egiten zuen. Gure izenak arbelean idazten genituen, eta ondoren txanda itxaroten genuen. Erronkariak jokoa ordaintzen zuen. Beraz, ona izan ez gero, gau osoa jokoan ematen zenuen. Gau horretan alimaleko nenbilen. Emakumea bilargelan agertu zen, pilota beltza sartu nuenean. Zerrendako urrengo izenak txamponak sartu zituen mailan. Emakumea bistaz ezagutzen nuen. Kalekantoian zegoen tabernatik, paper margotu erlie bedun eta beluz gorrizko tapizak zituena. Igandero gauean joaten ginen. Bilargelan, emakumeak beste itxura bat zeukan, itxura ona, eta niri begira zegoen. Partida ahalik eta azkarren bukatu nuen, larri galdu gabe, eta haren gandik gertu geratu nintzen, zutik. Nahi alduzu zerbait hartu, galdetu zidan. Nik eskatuko ditut, zer nahi duzu, erantzun nion. Zuk hartzen duzuna, esan zidan. Ohiko bezeroa izateran abantela zera da. Naiz eta barra gainezka egon, bekain bat altxatu, buruarekin keinu egin, eta botila pare bat Holster Pils garagardoa pasatzen dizkizutela besten buruen gainetik. Tarte batez bilargelan ibili ginen, besteen barkatu entzuten, ukondoak eta bilar makilak saiesten. Azkenean alde egitea erabaki genuen. Goizegi zen klubera joateko, beraz kalekantoian zegoen igande gaueko tabernara joan ginen. Ostiral gauean ere lagun asko zeuden, bikotez eta ikaslez beteta zegoen.
Esaten zuten, homosexualak joan oiz zirela taberna horretara. Ziur aski, horregatik joaten ziren ikasleak, seguru sentitzeko. Nire ametxetako emakumea zen. Pernod eta Andere Matx beltzak edan genituen. John Berry eta Ford Cortinas autoz mintzatu ginen. Markiru obesten zuen. Eta zein nahiago, Ilegomina ala Brel-Cream. Nik Brel-Cream nahiago nuen. Ados geunden, On Her Majestic Secret Service zela James Bonden filmik onena, osotasunean hartuta. George Lazenberryrekin obsesionatu ezean. Silkat erretzen zituen, Marlboroak ere gustoko zituen, eta biloi gustatzen zitzaizkigun Allport zigarro puruak. Klubera joan ginen. Goialdean, tipula pastel frijitu pare bat jan genituen, eta gero, beheko gela laseira joan ginen, dantzalekutik gertu. Goiz ateratzea erabeki genuen. Ez litzateke atsegina izango horregotea itxi arte. Argiak pizten zituztenean, ez zinateke han berriro eseriko. Kostata, aterainoko bidea iriki genuen. Une hona zen handik irteteko. Oraindik zulo beltza zen. Beroa, kez beteta, aukeraz josia. Emakumea, ibai ondoan bizi zen. Herriaren beste aldean, taksiak hartzeko ingilara infernu bat zen. Beti bezala. Patata frigituak saltzen zituen gaueko denda zegoen ondoan. Patata horiek okerrenak ziren, baina ordu haietan beteta zegoen saltokia. Kanpoan, borrokan edo oka egiten ari ziren. Taksian sartu ginen. Axola zitzaigun gauza bakarra gu geu ginen. Haren gelan, nire gela bezalakoa zen, etxea parekoa, konponketa batzuk eginda zituen. 50ko hamarkadako aktore famatuen paper margotua zuen 3 hormatan. David Bowieren fixa handi bat eta errezel politak. Neuk ere erraz eraberri nezakeen nire gela magnolia eta diseinu arruntekoa. Azken batean, horixe zen nire lanbidea. Lanpara batzuk zituen, baita kandela batzuk ere. Benetako txokolatea prestatu zuen. Etzen makinetatik ateratzen den berehalako kaka hori. Pakete bat Fox gaileta zuen, baita kuantro botilatxo bat ere. Egun ezin hobe baten bukaera. Are hobea zirudien txokolateari, zigarroei eta laranjazko likoreari esker. Minigon eskoziarra askatu niton. Artilezko galtzerdi beltzak kendu. Espainiak hanketatik gora eraman. Zer raio? Zakil gogor eta handi batek jo ninduen begian. Kakazarra, gizonezkoa zara. Leiotik jauz egin nahi nuen, garrasika mugitu ezinik nengoen. Emakumezko, gizonezko, etzen itxura zaldatu. Buruko mina neukan, zerbait egin nahi nuen, zerbait esan, negarzo tinka heldu zidan. Agerikoa zen, nolaz duzu asmatu, eta maite zaitut, zure emakumea izan naiteke. Oraindik ere begi ederrak zituen, marroi sakonak, Espainiak txokolatezko eta laranjazko zaporedunak. Zer arraio, esan nuen, ez nahi inoiz titizalia izan.